Madalenak, Bermeo, El Antxobe, Mundaka. Uztailaren 22a, Madalenak. Kresal usainez eta urdinez jantzitako eguna. Jaiegun handia, Bermeon, El Antxoben eta Mundakan. Baina batez ere bermeotarrek, era berezian ospatzen dute. Jaiegun honen jatorria aspaldikoa da. Bermeotarrek eta mundakarrek bakoitzak bere aldetik Izaro uartearen jabetasuna eskatzen omen zuten. Baina ezin elkar hartu. Azkenean, 17. mendean norena zen ebasteko traineru estropada bat egitea erabaki zuten. El Antxobetarrak norgeiakokaren lekuko zirela. Norgeiakoka hori Bermeok irabazi zuen eta harrezkero egun honetan Izaro uartea berea dela aldarrikatzen du. Gaur egun, aspaldiko liskar eta borrokaka ahaztuta, hiru herrietakoek giro ederrean elkartuta jai handia egiten dute. Portuan, lehenengo ordutik nabari da gaurkoa egun handia dela. Jendearen joanetorriak, itsasontzia apaintzeko lanak, amaiketakoa egiteko janedanak prestatzea, itsasoratu behar denerako dena prest. Ospakizuna goizean hasten da. Alkatea eta zinegotziak udaletxe azpian batzen dira, tradizioak agintzen duen moduan denak mahonez jantzita eta kuadrodun painelua lepoan dela. Han, alkate soinua entzun eta txistulariekin batera, Madalena 8koaren soinuan herriko alde zaharra gurutzatu eta Santa Eufemia elizara joaten dira, herritarrak atzean direla. Eurekin batera doaz, El Antxobe eta Mundakako alkateak eta beste agintari batzuk ere bai. Estandartea, zinegotzi gazteenak eroaten du. Meza ostean, portura joan eta herriko beste itsasontzi batzuekin batera, prozesioan, Izaro ingurura abiatzen dira. Portuan herritarrek zapiekin eta irrintziekin agurtzen dituzte. Bermeoko ordezkariren batek Izaroko uartean herriko bandera eta ikurrina ipini ostean, orduantxe helduko da denek itxaroten duten unea. Bermeoko alkateak, "Onaino heltzen dira Bermeoko itoginak!" esanez, teila bat uretara bota, eta Izaro eurena dela adierazten du. Itxasontzietako adar guztiek zalaparte itzela ateratzen duten bitartean. Horren ostean, itxasontziek El Antxoberako bidea hartuko dute. Han, herriko alkatea izaten da euren zain, Bermeoko alkateari aginte makila emateko. Gero, portutik Elizabarrien parantzarako bidea denek batera egingo dute txistularien laguntzarekin. Baskaltzeko tartea hartuta gero, Mundakaran zabiatuko dira. Han, makilen erritua errepikatu eta berriro Bermeora itzuliko dira. Portura sartzea izaten da, eguneko unerik zaratatxuena eta unkigarrienetarikoa, herritar guztiak zain daudelako. Handik, denak udaletxera joan, aurreskua egin, eta erromeria hasiko da, eta ez da amaituko gorputzak leherregin arte. Ai, Madalena!